txapeldunen urtea igual bukatzea da. No, nola izan da urtea, ez dakit. Finalak markatzen du txapeldunen urtea, nolako izan da urtea? Bueno, urte gogorra, bezain politxe, netzako gauza berri bat. Ba, denetik eukidet, ez? Bolara onak, bolara txarrak, sufritzea tokatu zait, bai gozatzea ere, eta bon, abalaren eguzte gozotasunen oso urte politxe izan dela. Errapikatzeko prest. Bai, du digo, nahizta gorra izan da berri izan, netzako errapikatzeko prest. Pentsatzen zenuna baina hundia goda, guztiago. Pentsatzen zenuna, manomanistako txapelduna zenteak, hainbeste gauza zekaizkila da egin. Ba ez, egin izan ez, azkenen ikusten duzu. Enpresantzako, jendentzako ze garrantzea dukezun, kompromisoak nahi gabere atera egiten diela eta bueno, txape lan atzen lan asko dago. Kamiseta gorriak pixka gehiago pixatzeu? Bai, hasieran pixka gehiago pixatzezun, ez? Egi esan, ba, bueno, kosta egin zitzaiten bueltan batea zundoi, baina bueno, pixkanaka, bago ez da guztoko sentitu naiz. Horrek ez du esan nahi, mendigan aurrera bolara txarek ez dut eduki behar ez, baina bueno, bai beste ikuspuntu bat, ikasten zoatzo ere bai, eta nahiz eta horren eko golpioi gogorra izan, nahiz eta politxeta gogorra izan, ba, bueno, horri ere bueltan batei ezula, eta bueno, kamiseta gorrik inek altzea bat daula, igual. Kamiseta horrein jagoko zu etxak? Bai, kamiseta horrein jagoko eta etxen, da, hau hendik anjantzi beharko dut usak, elasak. Seguro. Iaztik ona, zure jokoan, alde handian abritzen duzu, oza, guk kanpotu ikusten dugu azizarela. Pelotaria behar zarela iaz baino, ez dakit, zukin abritzen zu. Bueno, lanen nahi geha, ez, entrenatzen egunero, ba, oin lortzeko. Eta bai, guk erantzen maten dugu, ez, defensa aldetik, partiduk enfokatzeko aldetik, eta ba, bueno, pixkanaka, hobetzen nahi gala, ez, alare, lehen urteko txapelketa ezain borobi egiteak ostakoa. Nola dutzen duzu guztu, ja urte bete pasada, ja baukazu tarte bat, ja, distantziatik nola goratzen duzu guztu? Gauza harri garen, nik uste bizitin nortu eta gauzik preziatu, no? Eta, egizan, denbo askoik ez dut euki pentsatzeko, ez? Enaiz gelditurei. Eta, bueno, gelditu nahi zenetan deskonektatzeko izan da, orduan, ba, bueno, gauza harri garri edo netzako. Harritu zaitu, pareak izango duzunak. Esan bali zuta ziren, klaro, Aimar, Ruti, Zeuskan bere adarrean. Harritu zaitu, oinatzi izatea, iristea. Harritu ez, baki guze ze pelotari puzkadan, nolako lauterdie binakako eta buruz-buru behin duen, eta harritu ez zitin ez baneki hor ba, bueno, bat zehola pelotare handi bat, beti itzalen egon dana, bi izarren itzalen, eta bueno, bain ikusten da ez. Aidala finaleta jatzen, txapel baten lortu du, bigarrena ia lortu zuen, eta hirugarren txapelketako finalen da, ez, hiru jarraian, eta bueno, harritu ez zitin, baina bueno, kontu nartzeko pelotari da. Baina duka, berriz gerreko, manomara jokatzeko estilo oso profila dokal. Bera jokatzen duzela, bera bakarre jokatzen duzela, inmotxean, erritmo horrekin, ez dakite, bere partioan zu ikusi zuen, ez dakite, iritzi berekoa zen. Bai, nik uste berak bere estiloa daukela, eta gaina nahi gaizki atorkian estiloa da, ez? Ari ez neuketen estiloa era kontrakoa da, eta behantzako daun estilo itxarrena da, ez? Hortun, bi pelotari gaude finalen, bi estilo diferentetakok, baina, bueno, hori esan bakoitzak beste nahi egin alde, Marko. Ze gustatzen zaizu hori, oinatzen handik? Dauzken hankak, harri dira. Eta inola... Lintze bezala saltatzea, eta netzago harri gara. Osa, nek gaina da, nik ez dauketen zerbait, eta horregat inbibeste eta beste. Ia zirabazi zenion, ze hori itzapen dukazu partioa? Bueno, hori itzapen ona, baina, bueno, galtzak ez egin duta ez, 10-9 jarri zaren aurretikan. Ba, bueno, nik uste txapelketako momentu kritikona izan zela. Baina, bueno, partidu horrekin oso guztua beretu nintzen ez, behak ikera harri esmatu zuen. Hortxe dauke behak peligroa ez, nahazte zaizunen, bere joku hortan eroitzen malen batzea, ba, akabo, baina, bueno. Gero nik eman unen eterrenoa final erdie eta lortu genuen jaztea. Ez da asko izan zenutela, ez da baina txikioa.
Binakako finalean, berak kritikatu zuen materiala, no seke, bi final jokatu ituzdu, eta bietan, bai urrutiaz, oinatzekoen, materialekin onda, iskamin, ez tekit horren molestaz izu? Bai, bueno, molestatu ez, grazik ez du iten, ez, egin esan, lehen urtean, ba, bueno, kritika batzu baso genitxun, ematezun finala, ba, pelota gati bakarrik irazin nula, aurten ematen du, ba, bueno, pelotagatik aiatu gala finala eta binakako pelotagatik iraziola eta ez nago era bat ados horrekin, ez? Ba, egia dago hor partidu batzuetan gehi batera dela, behar zana baino gehiago, beste partidu batzuetan behar zana baino gutxigo eta horrekin baina, ba, oso, baino, finalen, bi finaletan gaina ikusi da, ez da lehon, esate zan haine pelota, eta pixka finala zikintze horrek bai ematen dipena, ez? Hiruaren finala, ez dakit, koagilakoak ez dira hasi kexatzen? Bai, hasi dira kexatzen, dudi gabe gaina, esat dira, ba. Beste bi aste dauzkiela ahorratzeko eta hon, hori esan, eskertzeko, ez, haiek beti horreotea. Hau dena antolatzen laguntzea, beste haiek gabe zelako posible izango, eta bai familiko guztik, bai, ez azkenen beti hor daudelako. Bai gauza momentu honetan da bai momentu txarretan eta neon nire nintzegelako izango iguala.